Egunon, jaun Andreok, ongi etorriak izan zaitezte guztiok, entzule naiz izlari, Euskaltzaindiaren nazioarteko onomastika jardunaldira. Euskararen Akademia sortu zeneko mendeurrena ospatzeko jardunaldi akademikoetan 7. da, gaur hasiera ematen diogun hau, eta lehen esan den bezala, Araban egiten den 2. Lehenago ere egin izan du Euskaltzaindiak onomastika jardunaldirik Araban, baina oso atzera begiratu behar dugu. Gasteizen izan zen lehenbizikoa 1986an, aski da, jardunaldiaren ondorioak irakurtzea ohar gaitezen onomastikaren bilketan eta aplikazio ofizialean nabarmen aurrera egin dugula. Alakoseak ziren premiarik handienak garai hartan. Irakurri egiten dut. Bai egungo eta bai aspaldiko toponimia bilketak presagorria du. Administrazioa eta erakundeen arteko elkarlana eta lankidetza sendotzeko premia nabarmena da. Toponimia ondarea eta haren maparatzea eta ofizialtzea hobeki aldezteko. Zorionez, toponimoen bilketa oso aurreratua dago, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan. Baina tamalez ezin gauza bera esan Ipar Euskal Herriko egoeraz. Bestalde, estua eta emankorra da administrazioko erakundeen eta Euskaltzaindiaren arteko lankidetza harremana. Eta harreman sendo hori jagon eta landu beharra dugu. Ezinbestekoa baitzaigu toponimia ondarea ofizialtzeko, gizarteratzeko eta azken buruan biziraun dezan. Gasteizko onomastika jardunaldi haren ondotik etorri ziren hurrengo urtean Urduñakoa eta 1980an Lizarrakoa. Berari asko izaera izan zuten handik 2 urtera, Estatu Batuetan, Nevadako Unibertsitatean egindakoak, Ameriketako eta Filipinetako euskal onomastika izan zen orduan aztergai, eta 1984an Miarritzen exonomastikaz egin zenak. Hortaz, 25 urte joan dira azken jardunalditik gaur eta bihar elkartuko gaituen honetara. Bat etorriko gara, komeni dela aurrerantzean onomastikaren onbiderako halako batzarrak maizago egitea. Uste dut, 2 egunotako lanaren emaitzek berretsiko digutela halako jardunaldiak egitearen onura eta beharra. Horixe espero dugu onomastika batzordekideok, eta uste horretan prestatu dugu jardunaldiaren egitaraua. Onomastika ondarea babestu eta gizarteratu, han hemengo esperientziak izenburua eman diogu. Gure iritzian, hitz horietan laburbiltzen da onomastikaren ikerketak eta arauketak duen funtsesko xedea. Ondarea babestu eta gizarteratzea. Belaunez belauneko transmisioz jasotako leku izenek erabilgarri eta bizirik jarraitu dezaten. Euskal Herritik kanpoko errealitateak eta esperientziak urreratu nahi izan ditugu, hobeto ezagutzeko, eta guztioi aberasgarri izan dakigun. Horrekin batera, Euskaltzaindiko onomastika batzordearen lanak eta azken emaitzak aurkeztu eta entregatu nahi dizkizuegu hemen zaudetenoi, eta oro har Euskal gizarteari.